aste honetako poliedroan, Maider Ramirez Martin izango dugu gurekin. Berak itzuli du Girgileria, Juana Doloresen olerki liburua. Eta bueno, berari buruz arituko gara, itzulpengintzari buruz, lanari buruz, eta bueno, olerkien inguruan sortutako polemikari buruz. Guzti hau oso interesgarria izango delakoan, ongi etorriak poliedrora. Eta esan bezala, gaur Maider Ramirez Martin daukagu gurekin, Girgileria liburua aurkeztuko diguna, eta berez, berak egin du itzulpena, eta horri buruz arituko gara, ze berez, Maider, hau da, zure lehenengo itzulpen profesionala, ezta? Bai, hori da, hau izan da argitaratutako lehenengo itzulpena, Katakrak argitaretzearen eskutik datorren olerki liburua da, eta bai, nire lehena, bai. Eta, ez dakit, ze ikasketa eraman dituzu lehen lan honetatik? Ikasi, asko, ez bakarrik itzulpenaren aldetik edo, eta hori ere bai, azkenean, poesia bada nahiko berezia, ez agian gero sartuko gara gehiago horretan, baina ez da, ni justo nago hori gradua bukatu berri, eta ez da, bagian gehien lantzen dugun generoa, eta niretzat ere ez bakarrik lehenengo itzulpena argitaratzea, baizik eta gainera poesia, izan da alderdi batzuetatik erronka. Baina horretaz gain asko ere bai, lan fluxuaz eta azkenean nola den, benetan mundu erreala eta bizitza erreala eta profesionala eta orain zuzenketak, orain ilustrazioa eta azkenean hori proiektu osoa, ez, itzulgaia jasotzen duzunetik, gero hori liburua eskuetan hartu arte. Eta berez, Katakraken olerki bildumaren lehenengo zenbakia da, nolabait esatearren. Nola heldu zitzaizun proposamena? Bai, hau da lehenengo liburua, lehenengo alea edo Katakrakek aurkeztu duen poesia bilduma berritik. Poesia bilduma bakarra dago, eta hori da lehena, bigarrena da Rifka, Mohamed Al-Kurt poeta palestinarrarena, uste dut ja ordurako, hau ikusten denarako ja argitaratuta gongo dela bebai, eta aurkeztuta, Eider Beobidek itzuli du hori. Eta heldu zitzaidan, aurreko udan, niri ikaskide baten bitartez, berak ezagutzen zuen argitaletza, eta berari galdetu zioten, nahi zutela pertsona bat katalanetik itzultzeko, eta nahi zutela bilduma berri baterako, ezagutzen zuen norbait, eta bota zidan niri, eta horrela. Eta lehen aipatu duzu, airean egonda, ez? Berez, askotan hitz egiten dugunean olerkiari buruz, badirudi estilo ariketa bat dela, ez? Gauzak ondo eta polite esatearena, eta labur. Baina gure kasuan, Juana Doloresen liburu honek badauka beste sustrai batzuk ere, eta horrek polemika sortu zuen Katalunian neurri batean, ez? Bai, hori da. Azkenean, berak eman zuen, ez bakarrik liburuagatik, liburuan esaten denagatik, agian, gerora ere emandako elkarrizketetan, berak kritika egiten dio nolabait, Kataluniako elite kulturalari edo, hainbat diskrepantza dituelako, berak, elite kulturala edo deitzen duen, horrekin bera da migrante andaluziarren alaba, eta hizkuntzari adibidez, edo hizkuntza ulertzeko moduarekin baditu hori. Bere iritziak edo ematean, hori, polemika apur bat edo desente sortu zela, azkenean, zuzentasunaren inguruan eta zer den hizkuntza, ez dela bakarrik filologoek egiten telan edo eiztegietan dagoena, kalean egiten. Garbizaletasuna bai, edo ez? Hori da, guk ere gurera egin batean ekarri dezakeguna ere askotan, egon daiteken elkarrizketa. Eta hori, batez ere, zer den kultura katalana ez, nork egiten duen, berak adibidez, badauka, baitu bi antzezlan, horietako bat uste dut bakarra gazteleraz egiten du, berak aldarrikatzen du hori badela ere kultura katalana naiz eta gazteleraz izan, apur bat horren arira da, errotu ziren edo gautza. Eta gero, aipatu duzu ere, gauza bat dela
eleberri bat itzultzea, eta beste gauza bat da, olerkia. Eta lehen erakutsi didazu, gainera, olerki bat, zeinen, bueno, hemen adibidez ere, nabaria da, zure itzulpena, jatorrizko olerkia bera baino luzeagoa dela. Itzulpena egiteko orduan, zeri erreparatu diozu. Doinuari, erritmoari, hitzei, Hori, zail, bueno, hitzei hori. hitzez hitz Bai, egiteari, bai. ze alako, hau ez, demagun ez dela beste itzulpen mota bezain matematikoa, Bai, nola erreparatu diozu lan hori? bai, bueno, nik noski ez, mezua bete egon behar dela hor, eta detektatzen badugu horren atzean gainera zerbait dagoela. Ez da oso poema liburu kanonikoa horrela oso neurtu esan nahi dute hori silabak eta errimak eta hori da. Baina bai, bueno, dituela beste baliabide batzuk eta horiek ere islatu nahi izan ditu dela. Gainera oso markatua duena edo nik, bueno, hasieratik ikusi nuena zen estetika eta diseinua oso zaindua zela. Poema batzuk badirudi hori karratuak direla, eta dirudi hori justifikatuta daudela lerroak, baina ez da horrela. Eta hori, bueno, saiatu naiz apur bat, baina gero konturatzen zara ez dela real edo batzuetan bai, baina beste batzuetan ezin dela batez ere, bueno, hizkuntza aldetik normalean gure euskarazko hitzak luzeagoak dira, egiturak be bai, gero bueno, betikoa ez, buelta eman behar zaio, aditzaguntzailea, hori da. Eta orduan, bueno, saiatu nintzen nola dela hori lortzen, eta horrek ekarri duena da, askotan hori, poemak suertatzea luzeagoak, gero hori esaldi luzeagoak badira, ez diren ezartzen lerro berean, moztu behar izatea eta hurrengora pasa, ezin respetatu izana jatorrizkoaren hori lerro katzea edo nola zegoen zatituta bertso lerroak, baina bueno, horretarako ere nik bueno, epatuko dugu, baina nik idazlearekin izan dute harreman zuzena, eta zentzu horretan berak eman zian niri askatasun osoa, eta nigan jarri zuen konfiantza, zateko behitu maiar nik, bueno, berak euskara ez du lertzen, orduan nik berak esan zian, nik egitean ikusten nuen moduan, eta berak konfiatzen zuela ondo gongo zela, eta horrela. Berarekin izan dago harremanean sartu baino lehen, lehen aipatu duguna ez, ikusten dena kasu batzuetan, olerki honetan ez, baina bueno, beste batzuetan, agerikoa da zure itzulpena luzeagoa dela, ez honetan. Bai, lerrotxoa. Aipatu didazu horrek nolabait islatzen duela itzultzaileak egiten duela lan bat. Eta kasu honetan, elebiduna da, ez? Elebiduna izatean, orduan biak alderatu ditzakezu. Baina ez da ere nolabaiteko presio gehigarria zultzatze. Norberak Kataluniarrez idatzita dago, gogo apur batekin eta borondate apur batekin egin dezakezu, ez da oso zuzena izango, baina itzulpen bat, orduan norberak egin dezake bere itzulpena bere buruan. Ez dakit horrek zein neurrian baldintzatu duen zuen. Bai, puntu batean, noski horre presio puntu bat dagoela, eta hori nire lana oso erraz konparatu daitekela, baina hori lehen aipatzen izuna nire ustez ere, hori ariketa polita da, irakurlea ere kontziente izateko, hor dagoela, bueno, dela testu horren beste bertzio bat, kasu honetan euskaratu duenarena, orain argitaratu dute bai frantsesez, frantseseko izango da beste bat. Eta hori, puntu batean noski dela horre tentzio hori edo, bueno, presioa nire lana oso erraz konpartu daitekelako jatorrizko testuarekin, baina, bueno, nik baloratzen dut modu positiboan ere bai. Eta lehen aipatutakora itzulita, zen moduz egilearekin, zen nolako harreman? Nik oso ondo, benetan esan behar dut niretzat izan dela, plazera benetan horrela lan egitea berarekin. Ez dakit, bai egon dela hori, liburuaren edo itzulpenaren oso gainean, dela nahi zuen, bueno, dena ondo ateratzea, ez, dena egotea egon behar duen bezala. Eta nik, ni ere naiz apur bat horrelakoa, orduan, bueno, berak esaten zian,
agian, hori zer falta zenean, ja gutxi falta zenean liburu ateratzeko, eta oraindik zuzenketa batzuk egiten ari ginen, tal, eta ni ez naiz tikizmikiz, baina nik nahi dut ondo ateratzea, eta nik ere berdina sentitzen nuen, orduan nik hori oso positiboki baloratu dut, niretzat hori benetan izan dela luxu bat berarekin lan egitea, galdetzea, eta omen, zergatik jarri zenuen, tal, edo, da, bueno, edo zein zalantza, edo zein galdera egiteko, gero bera ere asko keskatuan nigatik, keskatu edo. Osea, egon da pendiente, ea ni ere eroso sentitzen nintzen, berak ere bazekien zela nire lehenengo lana, eta hori, ea eroso sentitzen nintzen, lan erritmoekin, dena delakoarekin, eta ni oso gustura esan. Gogoa daukagu ea torrikoen Euskal Herrira, igual uda eta gero edo ez dakigu oraindik, baina hon etortzen den berarekin. Horrez ezagutzeko da. Bai, eta aurkezteko liburu hemen edo dena delakoa. Bai. Eta zuk ezagutzen zenuen Juana Dolores liburua itzuli baino lehen, edo horren ari ezagutu duzu? Nik... Katalunia ez da zuretzat arrotza. Ez, baina nik bere obraz nuen ezagutzen, ezagutzen nuen bera nor zen, ze hori, hainbat disiplinako artista da, sare sozialetan badauka horrelako oi hartzun bat ere bai, eta nik ezagutzen nuen apur bat, horregatik, baina bere lana eta bere obra ez. Eta gero, liburuak dauzkan berezitasunen artean, daude nahiko begira, hemen, zogi, ez, daude alako aipu garaikideak, ez? Hemen kasu honetan la zogi, ez dakit ere, Rosalia ere, badaude. Nola egin diozu aurre horri? Zuk zer uste duzu? Dela bide on bat, bide zuzen bat, jendearekin lotura lotzeko, edo agian bere alau iraungiko diren elementuak. Nola hartu duzu? Bai, nik uste dut, izan aldituela bietatik, ez da, alde batetik, agian irakurle gazteagoak, edo ez dakite, jaso ezake hori, ez, gertutasun keinu bat bezala edo, eta aldi berean, noski, hemendik eta urte batzuetara, agian inorrez dago goratzen nor zen Lazogui, edo zer zen, ez dakite, pusapa aipatzen da, eyelinerra horrelako referentzia garaikideak baditu. Uste dut, zentzua duela, ez azkenean, garai bat, idatzi dagoen garai horretako isla ere badelako. Gero aldi berean, baditu beste aipu batzuk, detzo liburua hori, azten da apokalipsiko aipu batekin, hori, Bibliarena, bukatzen da otoitz batekin, nik uste dut jolasten duela apur bat, bi iruditegi horiekin, ez? Gaur egungoa eta gaua eta parranda eta ez dakit, mutilak sexua dena delakoa, eta gero hori lotzen duela beste elementu batzuekin, agian hori, ez dakit, klasikoagoak edo. Eta jatorrizko liburua berez laburragoa zen. Eta gehitu dituzue testu batzuk, baina aldi berean uste dut ere berak berrikusi dituela bere lanak. Ez dakit hori nola eragin dizu. Hori sartu ditu poema berri batzuk, ez dira askoren ez gogoratzen zenbat diren, baina hori poema berri batzuk badaude, badago bukaeran horrelako ohar bat autorearena, funtzean dena, hori, autorearen ohar bat azaltzen duena nola edo zergatik eta nola idatzi dituen berak poema horiek, eta batzuk hori, pixka bat aldatu direla, baina gauza gutxi, eta gero berri batzuk. Eta nik irakurri nuen, hori, aurreko udan jaso nuenean proposamena, irakurri nuen, erosi nuen bere liburu eta irakurri nuen. Eta orduan hasi nintzen hortik itzultzen, baina gero berak bere ala bidali zigun bertzio berria, orduan nik egin dut lan horren gainean zuzenean. Eta ondo, imaginatzen dute... Ez da, egun ez zizula, ezagatu nahi dut. Ez. Bai, nik egin izan dute bertzio berri baten gainean, eta hortik, bai. Imaginatzen dut, hau 2008an argitaratu zen jatorrizkoa, berak irabazi zuen Amadeu Oller saria dela Kataluniako poesia sari bat. Eta hori, eta imaginatzen dut, hemendik handik ona, aldatu nahiko zituela gauza batzuk, edo hori ez,
idazlei eta, bueno, itzultzaileei ere nik segurazki hemendik eta denbora batera hartzen duanean, pentsatuko dut, hau zergatik jarri nuen horrela, jarri behar nuen beste modu batera, edo ez zitzaidan hau bururatu, imaginatzen dut berdinagatik. Aldatu neko zituela gauza batzuk eta beste gauza batzuk, berri batzuk gehitu. Eta amaitzeko, nola gomendatuko zenioke lana bertatik betara ezagututa eta ondo ezagututa, nola gomendatuko zenioke jendeari Girgileria irakurtzea, zergatik zure ustez zein ekarpen egiten du liburuan? Bai, beitu, justo aurreko ostegunean, egon nintzen Gasteizko Gaztetxean egon zen literatura jaialdia, bertako irakurle taldeak antolatua, eta mahai inguru bat egon zen, Sarri Josa Serrenandia egon zen, Martin Bidaur, eta Joseba Pablaza, eta esaten zuten, aipatzen zuten, nola hemengo idazleek ez dituzten haien liburuak gomendatzen horrela, ez? Agian beste kultura batzuetan, estatu batuetan edo, dira guztiak fantastik eta ez dakiz zer, eta hemen zaila egiten dela. Nik bai, noski gomendatzen dio dela jendeari irakurtzea, eta, bueno, egia da, esaten dela ez, edo ez da esateagatik, baina poesia zaleak ez dira asko, edo, behintzate novela zalea baino gutxiago seguramente izango dira. Baina nik uste dut euskal literaturari aire freskoa edo ekartzeko modu bat badela, bada kanpoko hauts bat, baina ez hain urrunekoa, ez? Azkenean esperientzia partekatu asko bez izango ditugu bera kontatzen duenarekin, eta gainera kontatzeko modua uste dut, hori badela egin batean berritzailea, apurtzailea, ez gaudela ohituta horrelako estilo bati, oso zuzena da, poemaik indar handia daukate, eta estetikaren aldetik ere, badauka bere sarma, ez? Eta, bai, nik uste dut, puntu batean nik adibidez irakurri nuenean lehen aldiz, harritu ninduen apur bat, eta nik uste dut, hori ere bilatzea liburu batean, pixkat, zeo zer mugitzea, edo inkluso deseroso sentitzea irakurlea puntu batean, polita dela, ondo gondaitekela, eta hori, nik uste dute liburu honek duena hori dela. Edardo, mendokazo Girgileria Juana Doloresena, Maider Ramirez Martinek itzulitakoa, eta badakizue katakrakek argitaratutakoa, orduan, Laudion, Amurrion, bai, herriko liburu dendetan eskatuta, ez badago, karriko dute segurasi. Eskerrik asko, Maider. Zuei, eskerrik asko, Aitor. Eta laster berriro zurekin egotea beste itzulpen batekin. Bai, eskerrik asko.